larun bata da eta festa sartu da asteburuan eta horrekin batera, ba, ikusten duzuen bezala jendetza Iruñeko erdigunera hurbildu dena. Jendetza baita ere gaurko entzierroan, Jose Eskolar ganadutegiak egin duen entzierro horretan luzea eta arriskutsua, bi adarkada eta hainbat kolpe izan ditu eta 4 minutu pasatxo iraun du. Gaurko honetan ere uztailak 8 urtero bezala German Rodriguezen omenezko ekitaldia egin du San Fermines 78 gogoan elkarteak. Duela 29 urte Espainiako poliziak German Rodriguez LKI-ko militantea hil zuela eta ekitaldi hunkigarria egin dute Orreaga etorbidean. Eta esan bezala larun bat honekin batera jendetza asteburua masifikazioa eta horren aurrean Iruñeko udalak gogorarazi du, ba, abian direla sexu erasoen aurkako protokoloak. Nire atzean ikusten duzuen bezala, ba, sexu erasoen aurkako arretarako gunea paratu du Iruñeko udalak eta egunero ehunka pertsona hurbiltzen ari dira informazioa jasotzeko, eskuorriak jasotzeko, baina baita salaketak eta abisuak emateko ere. Orain arte, bueno, badirudi iaz bezala arrakasta handia izaten ari dela eta bueno, ikusiko dugu festak pasatzean eta batez ere asteburu hau pasatzean zer nolako kopuruak uzten dizkigun. Gogoraraziko dugu festaren lehenbiziko egunean jada bi sexu abusu salaketa egon zirela. Ikusiko dugu beraz zer ematen digun asteburu.